Kaldılar eyleyen sanır diyarı. Beleri askanlayıp da şuşeta su karesi kuşniyeyi izgarı. Kuryanlıya da ondu kukurutra da kuşniyen askanlayıp da literatur lalgu etalo. Beri yekere kavranın semerla batu intas sürgeniko var. Bizi çate bizi denkesan. Bigarren, Jesucristo dugu beste eredu bat izmadian, bera, ezintasunean ez apostolu bat, ez lagunan, ezin askatasuna emotean. Gugaur Kristori ere begirada bat bideratzen dauzago, gure agurra ezkerrona eta jaunarekin batasuna adertza koarkoz. Iru amabirkina dugu beste eredu bat, Jesusen bihotzean, lastantua izan zana. Ama baten bizitzaren geham, ama baten maitasun ezina, bere ere emakume askoren antzera gurutzeratu izan zareak. Hala, orain, guri dagoki ukristeoi, testigantza askatzailea eta mesurari askatzailea eskuratzea. Evangelio oinarriturik, kristau izateko almoz.